Baztanen sortutako Kaskezur taldeak bere ibilbidean landutako rock alternatiboa eta noiz rockaren eragina eramango ditu Iruñeko kantu eta hitza programara. 80ko hamarkadako talde esanguratsuen oihartzunekin, indarra eta pasarte atmosferikoak bateratzen dituen zuzenekoa eskainiko dute. Jon Gorosperen Urban Morphologies erakusketak, hiri arkitekturak pertsonen bizimoduan duen eragina aztertzen du, hiri garaikidearen paisaia antropizatuari erreparatuta. Argazkia, bideoa eta argi instalazioa baliatuz, hiriaren egitura, haren merkantilizazioa eta globalizazioak eragindako homogeneizazioa bezalako gaiak jorratzen ditu ikuspegi kritiko batetik. Kultura Familian programaren parte izango da Tristan Murguik Donapaleun eskainiko duen kontzertua, euskarazko musika proposamen intimo eta hurbilarekin. Bere kantuetan folk kutsua eta pop doinu garaikideak uztartzen dira, sentikortasun lirikoa nagusituz. Node konpainiak Basandere lana aurkeztuko du Bilboko Ibaiondo dantzan programaren baitan. Piezak euskal mitologiako izaki baten istorioa berrirakurtzen du, maitasunaren eta boterearen arteko tentsiotik abiatuta. Montermoso kulturuneak Rock on Top zinema zikloa eskainiko du, rock dokumentalaren begirada desberdinak biltzen dituen proposamenekin. Asteazkenean proiektatuko den No Somos Nada filmak, La Polla Records taldearen eta haren abeslari Evaristo Paramosen erretratu intimoa egiten du, testigantzak eta artxiboko irudiak bateratuz. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.